Iñaki Errazkin diputatu jauna, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Zer moduz da aldu nagusia? Ba, ondo. Gaur ja alta mande jote, ospitalien behintzat, ez da hondik bajan jarretzen duen lan aida okillonez. Eta guke behintzat atzo izan genuen beha bizitatzeko aukera. Eta ja atzo zondo aurkiten zan. Eta, bueno, ja gaur alta mande jote, azterketa desberdinek egin eta gero. Eta, bueno, ba, medikuek esan dutenez, ba, sinkope bat izan da eman diona. Eta, bueno, oiko gauza bat izaten da, ba, zabat ematie, gauza ezberdin batzu batik, baina, bueno, momentu bateko zabe izaten da, konsentzien galera bat, eta, bueno, mintzat ondo dago. Eta, bueno, pixkanaka, ba, ja, behak gukin, ba, ondo jarri, eta bizitza normalea, eta lanea bueltatzeko gogotsu, ja. Zer esan zizuen berak, atzo, bizita egin zenitunean, ze sentitu zuen, edo zertzen, egun horrek zuen, ez dakit, ba, tensioa, estresa? Urduri zegoen, eta emozioek nik usten dut baiet, ba, ikurrinen zeanak, horretik egunetan izan dako zeakin, eta, bueno, nuste dut urduritasun eta emozio horrek, ba, bueno, hain zuzen ere, ba, justu momentu hortan eman zion, eta, bueno, urduritasun horrek, ba, bultzatu edo bintzatzatu ziola, eta, bueno, horrelako egoera tentsioek ere akumulatzen izaten da, ardurak ere haundiek ditu, aldu nagusi izan da noski, eta, bueno, behak gero hor momentu justu hortako ez da oroitzen, orduan, bueno, horrek ere esatzen da, baina, bueno, behak zetu zu urduri aurkiten zala hori oso ondo akordatzen da, eta gero ja akordatzen da, pues, bueno, ospitaleko zehatan, azterketa desberdinek, eta, bueno, bera alaitzu zegoen, periodiko guzti errepasauta zitun, gujun gineneako, eta, bueno, zentzu hortan, ba, ja oso normal aurkitu genuen, eta ja bere azterketak egiten, eta, bueno, periodiko ezbernietakuek, eta ekitaldien nola juntzan, eta horrelako galderakin. Osa, que, bueno, ja oso ondo aurkitu genuen zentzu hortan. Alegia, zuek bisita egin zenioten erako, ja, berak bazekien, ikurrina jarria zegoela, eta ekitaldia izan azela, eta hori guztia, ez? Ba, edan azakin, eta baita guztiek ere ze nola azaldu zuten, eta, ba, ja, egunien bertan arrazaldien azizan pixka bat zea egiten, eta igande goizeako ja, bueno, oso buelta hondien mandaz auken, eta zentzu horreta bai fizikoki eta bai buruz ja oso gora normalintzegon, eta, bueno, oso, ba, ekitaldi zitziten hon ginen, nola jende pila bat agertu zan, oso ungigarri izan zala, ze urduritasun pasan genuen baitere beak, eta, bueno, pixka bat beha humoretsu segun baitere zentzu hortan, eta, bueno, horlako momentotan egiten dien humoretzko batxiste batzuk egiten baita ere zentzu honien. Humorea ez du galdu beraz, eh? Ez, humori ez du galdu, eta, bueno, hori seinale oso ona da. Ja, berak oso itzaldi berezia omen zuen prestatua, ez pena izango zuen, itzaldia egiteko modurik ez zuelako izan. Bai, behantzako itzaldi oso importanti izan, hain zuzen, bai kurrinien omenaldiena, eta Inaxio Kortabarriana, hor biskabatzea hori egitena, izaera hori ematena, eta biskabat bera, zabilen, baita horren inguruen, bere ideiek izan ziren, eta, bueno, zentu hortan, ba, behak oso gauza personala zaukan prestautan adierazteko baitare, bai zuzen behantzako ere, ba, bueno, oso gogorra izan dalako, ba, bueno, ba, banderan inguruen, eta aldun diek ere, ba, jaso duen, ba, derrigortasun hori eta inposaketa hori zatu berrak, eta, bueno, pena basun, ba, pixka bat hori ez agertu izana, baina, bueno, pixka bat guk ere komenta genion, ba, ekitaldi beso onkigarri izan zala, jende pila bat egon zala, eta, bueno, alde horretatik, pues, bueno, bintzat, nik usten dut, zentzu hortan, ba, kontentu zegoen beha, ba, hain zuzen, jendiek ere nola erantzun zuen, eta, bueno, bintzat, ba, helburu ez zentzu hortan, ba, bete gendulako, ez da? Ez eta, ba, susto hori pasau berra izan, eta, bueno, momentu, gure aldetik ere momentu larri pasago ez da, hanbertamentzat, hasi eran. Bai, zuek ere etzen dute ondo pasako. Erki ba, bai. Ez, noski, sustu izan zan, ze hasi eran ezkenekin ze izan ziteken, eta, bueno, lakotan bakizu, urritasunek nola izaten dien, eta orduan, ba, bueno, pixka bat ere konsentzide bueltazan arte, eta, bueno, ba, baztertu zanien, ja, bihotzeko horrelako zerbait izan zitekela, ba, orduan, ja, bizkabala zaitu ginen, baina, klaro, dana batea tokatu zen, eta orduan, pues, bueno, guretzako ari izan zen zu momentu zan genezake arrarue, tentzioz betetakue, erabedi nukigarreie, baina gile izan da, ekitali egitzen dena izan bitartien,
ba, gehiago gende pentsatzen, aber Martin nola zegon, aldo nagusien nola zegon, ba, ekitalde jen bertan baino, ez da? Normalan bezala, 6 minutu batzuta izan zen, eta ja, bagenekin konsientzia eta gulta zitzaiola, hobeto xo zegoela, baina, klaro, ondik oso kezka hondilekin, eta, bueno, zat izan zen ekitalde euretako oso, ba, bueno, momentu arraru, ez da, zintzu hortan. Unkigarri je jende pila bat zeolako, baina normala bezala ba, gure gogue askoz gehiago zegoen momentu hortan, abe aldo nagusie, ba, Martin, pues nola angoz gozan, nola rekuperatuko zan, ez da? Eta, bueno, mitzat suerte honez, susto bat izan da, eta, bueno, mitzat zentzu hortan, ba, berriro normaltasunea bueltatzen. Beraz, albistea hortxe dago, Gipuzkoako aldo nagusia, Martin Garitano, etxean da, etxean segi beharko du sendatzen, baina eri etxean behintzat sendagiria eman diote. Zema denborako izango duen edo, badakizu edo? Ez dakigu haindikan, horre, bueno, ba, pixka bat ikusi beharko da, baina, bueno, egun hauetan, onde askantzue agindutu ahondu diote, ikusi beharko da pixka egun hauetan nola sentitzen dan, gero beste proba batzuk ero inber badie edo zatu berbadie dute, hori itxoiti pixka bat, eta horren arabera ba ikusiko dugu noiz ba medikuek ere noizako osajatzen diote baia pixka banaka normaltasuna nola hueltau. Ja. Eta gainontzean ekitaldiari buruz zego eta egin duzu Foru Aldundian kritikaren bat edo beste izan da alde bakarreko ekitaldia izan dela bat eta beste ze hausnarketa egin duzu gaur goizean. Ba, guk hausnarketa, bueno, ekitaldi behai dagokien oso positibo egin dugu, nahiz eta bere kontestue ba, ez izan bate positibo, ez da? Ba, bueno, ba, ekitaldi horrek erantzuten diolako ba, Euskal Herria eta kasu honetan Gipuzko eta Aldundie ba, jasotzen nahi dan inposaketa batzun ba, ondorioz egin izan zalako, ez da? Pixka bat egoera horren aurrien ba, zuzen gure sentimendue, gure gogue, gure nahi adirazteko ekitaldi bat zalako. Eta bueno, esan genezake kontestue etzala batea atseginen, ba inondik inoa ba jaso deun inposaketa horren aurrien, ba eta ekitaldi bertan izan genuen, ezta golso gogorra egin zaigu guri baita. Ba bueno, gure sentitzen zitugu nikor batzuk eta gaina inposaketan bitartez, hau da derrigortasunez jarri berra izatina, baina gehi esan da eta ni neu ere bai, ba desente harritu nintzen, ba jende pila bat agertu zalako eta bueno, plaza beteta zagon. Eta zentzu hortan oso unke bigarria izan zen, eta bueno, nik usten dut, emaitza bat izan zela baita ere, nola bai, Gipuzkoako herritarrek, euskaldunek, bain zuzen, ba, ikurrinek, eta ikurrinek ordezkatzen duna, hain zuzen, ba, herri honen sentimenduek, herri honen askatasun nahien sentimendu horiek, ba, hor daudela, eta bueno, zentzu horretan, ba, erantzun horren aurrien, ba, bueno, posa sentitu genuen, ba, ikusten degulako, bueno, ba, horrek ere sentimendu horiek, ba, bizi daudela, indartzu daudela, eta bueno, horrek ba, indarra eta auspo hondi ematen dugu guri, ez da. Iñaki Errazkin, diputatu jauna, eskerrik asko. Zuei, mila esker, arratzeon.